nire ustez, ekintzaileak izan behar dituen, bueno, trebeziak edo gaitasunak, ez? Enpresa bat egiterakoan, enpresa zer da, enpresa bat dira, enpresa IKEA, ez? Enpresa txikiak lehen esan dugu, ez? Zer den hau, enpresa txikien mundua. Normalean lan talde txikiak dira. Orduan, lan taldean ikasi behar dozu, lan egiten ikasi behar dozu, horretarako oso gomendagarria da disiplinartekotasuna. Hau da, zu ingenierian aditua bazara, edo ingenieritzako gauzak egiten baduzu, beste disiplinekin lan egitea gomendagarria litzateke, eta aniztasun hori komunean jartzen aber zer egiten dakizun. Eta afinitatea, hau da, saiatu behar zara, modu honak eta komunean jartzen rollo ona izaten, ze badaude enpresa batzutan oso txartora ematen direnak eta harremanak ez direnak obrenak, eta horrek azkenean enpresan zena lan egiten duten badauka bere eragina. Orduan saiatu behar zara komunean jartzen eta proiektu aurrera ateratzen, ze azkenean ez da pertsonalitate kontua, baizik eta enpresa kontua danok aurrera matea, ez? Orduan, ekintzaile modulan ikustu dut garrantzitsua dena dela saiatu datorkizuna alduzun moduan kudeatzen, formatkuntzaren bat baduzu ez izan beldur, egizu beldurra ematen du, enpresa bat egitea beldurra ematen du, baina ez dakizulako zer den enpresa bat. Hori da arazoa, autonomo izena dintzu, autonomoa bai, pertsona bat bere kabuz lan egiten duena, bere jakengo dau zelan kudeatu. Enpresa bat, zer da hori eta norekin, eta nola, eta autonomo egin behar naiz, horretarako badaude enpresa pilo bat aholkularitza eskaintzen dutenak, eta doainik, esan nahi dut, ez da dana dirua gastatu eta gero, bai? Eta, euskarak niretzako hemen daukan papera, esan duguna, azken fenean balio erantzia da, eta lehiarako abantaia eman aldizu. Ez que brilla esan duzu orduan. Baina, errepikatzen bat dugu mesua da izango da ia delako, ez? Bai, baina, esan nahi dena da, bezeroek eskertzen dute. Bai. Eta ni adibidez bezero modura bai eskertzen dut. Ez da bakarrik enpresa modura, eskertzen dut euskaraz aukerak izatea. Eta seme-alabak dituzunean ikusten duzu. Zenbateraino ez dagoen hainbestekorik. Ikusentzunezko munduan, pelikulak eta bar, garrantzitsua da. Baina enpresan munduan, helduen munduan ere bai da garrantzitsuan ikuste. Orduan niretzako hau gure lana euskaraz ere bai, eskainalizatea da euskaraz bizializateko gure ekarpena hemen. Internazionalki egiten dugu lan ere bai, baina da gauza biak. Zuk nabaritzen duzu probintzen